Kaixo lagunok, denboraldietan zehar erorketa mordo egon dira basakabin. Eta nola ez, humorez beteak. Hona hemen gure top bosta. Bosgarren postuan Gontzal dugu. Zorabiatu eta konortea galdu zuen. Gogoratzen duzu zergatik? Eta ikusi duenean Boskori muturra jandio dala, ondoa jota joan da. Oraingon fija utziko nau. Tio Gontzal. Hortze gizajoa, haze hostikoa. Badakit, baina ezin nuen gehiago. Gontzal, hitz egin behar dugu. Zerbait gertatu da? Boskori muix ematen ikusi zaitu danean, zerbait mugitu zait barruan. Egun hauetan, espero nuen Gontzal bat ezagutu dut. Sentitzen dut. Ni horrelakoa naiz. Badakit. Horregatik, kondu nahi duzu nirekin 18 betetakoan? Laugarren postuan Juneren lagun mina dugu, Danel. Beti erokeriak egiten eta nola ez azkenean erori gintzen. Lagunak, erronka berri batekin natorkizue. Erronka zaila eta arriskutsua. Baina Daneliusek ez daki arriskua zer den. Hone joa. Lortu dut erronka! Baina lagundu! Hirugarren postua gure pertsonai mitiko batentza da, Markel. Erorketa asko ditu, baina hauxe aukeratu du. Ez dakit zergatik enauten hartu. Neu naizta basakabiko sex simbola. Bigarren postua duela gutxi basakabira etorri zen Markesarentzat izango da. Bosko! Zure burua bota eta guk hartuko zaitugu. Ez dut oso argi ikusten. Lasai, ez zaitugu erortzen utziko, Konfiantza izan behar duzu. Balin nago. Bosko, zure burua bota. Prest, 3 esandakoan. Bat, bi... Galdi. Bat, bi, 3 eta bota, ala bat, bi eta bota. 3 eta bota. Ados. Bat, bi, ta 3. Eta lehenengo postuan, goazeneko demoraldi nahiko zartxo batera joan beharko gara. 5.0ra hain zuzen ere. Gogoratzen zarete zein zen zuzendaria? Markelen erruz, hauxe gertatu zitzaion. Ezin dut gehiago benetan, Tori, jantzazu zorabiatu eta erori baino lehen. Zu bai lagun ona. Hamburguesa maitea etorri aitatxoren gana. Aramuru! Bilduma txiki honek momentu divertigarri asko gogora ekarri dizkigu. Beste denboraldi guztiak ikusi nahi baldin badituzue, badakizue, Makusin ikusgai dituzue. Agur!